Gabon, osteguna dugu gaur astea amaitzear dago eta Bizkaiko zaharretxe pribatuetako langileek 3. greba eguna izan dute. ELA eta LAB sindikatuek deituta lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko eskatu dute eta gainera Bizkaiko Aldundia egoeraren erantzule dela salatu dute. Bai, horrela da, Bizkaiko zaharretxe pribatutako langileek 3. greba eguna dute gaurkoa. Lan hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzen duten eta Bizkaiko Foru Aldundia erantzuletzat jo dute. Gainera, blokeoa konpondu beharrean patronalari men egin diola ohartarazi dute. Baimena emoteotze patronalari nahi da benaitzeko egoitzetan eta topaten duguna da langileak oso nekatuta dagozela, zerbitzua ez da kalitatezkoa eta holan segidu eskero bastakigun non amaitzuko dugun. Egoera horrela, LAB sindikatuak protesta egin du eta Bizkaiko Foru Jauregira sartzen saiatu dira, baina atea itzi diete. Ondoren protesta egin dute jauregiaren atarian eta adierazi dutenez Sergio Murillo Bizkaiko Ekintza Sozialeko diputatuari bilera eskatu arren oraindik ez dute erantzunik jaso. Bilera eskaera egin diogu Sergio Murillori Ekintza Sozialeko diputatuari, momentuz ez dugu erantzunik jaso eta batzar nagusietan hitzartzea egiteko ere eskaria egin dugu. Era berean ELAk protesta egin du, Deustuko zubian elkartu dira eta eserrialdia egin dute trafikoa geldituz. Ostean manifestazioa egin dute Deustuko zubitik. Egoera horrela, bai ELAk, bai LABek azaldu dute mobilizazioekin jarraituko dutela. Bestaldetik lan gatazkez gabiltzala, erregaien neurrigabeko prezioei aurre egiteko 4. greba eguna dute gaurkoa garraiolariek. Kamioi karabana abiatu dute goizeko 8:00 Zierbenatik Elorriorako bidea hartuta. Bitartean Arantza Tapia ekonomiaren garapeneko sailburuak adierazi egin du garraiolariek grebarako duten eskubidea eta lan egiteko eskubidea berdinak direla. Eta eskatzen daigena da administrazioari, babes pixka bat, ez? Urtetan bestaldea behiratu du, garraian zeuden jokabide makur eta egoera larrien aurrean eta iritsi da momentu batera garraiolariak geldi. Bat nator eskubideekin, noski, greba eskubideak dira. Eta gainera, ulertzeko modukoak une honetan. Baina grebaren eskubidearekin batea, lanerako eskubideak ere uztartu behar dira. Biak bizi behar dute eta biak elkar errespetatu behar dute. Grebaren oihartzuna geroz eta handiagoa da eta zenbait sektoretan nabaritzen hasiak dira garraiolarien lan usteak. Arrantzaleak esaterako ez dira astelehenera arte itsasoratuko. Horrez gain Espainiako Esne Industria Federazioak adierazi duenez sektoreak jarduera etengo du ere ordea. EHN sindikatuak beraldetik grebaren eragina oso kaltegarria izan daitekeela adierazi egin du. Hemen oraingoz bildu dute eta ari dira biltzen, hemen zirkuito motzagoak dira, kaiku biltzen du, ez dakitze eragina izango duen, baina bai, eragina oso kaltegarri izan daiteke. Hau egunero bildu behar den produktu bada eta egia jendea larri dago, eta ez bakarrik esne bilketarekin. Ze horre pentsu etxeak eta ez dira jasotzen materia primari, eta segurazki laster pentsu falta ere izango da. Orduan, bai, nahiko kezkatuta dago jendea eta ikusiko dugu honek zenbat irauten duen, baina transportearen dependentzia halakoa denez, indarra hori dute transportistek eta segurazki haiek ere bai dutze franko arrazoi grebara joateko, baina kalteak handiak izan daitezke. Lan gatazka horien testu inguruan arlo politikoan EH Bilduk neurri sorta bat proposatu egin du Ukrainako gatazkaren ondorio sozioekonomikoei aurre egiteko. Gaur goizean eztabaidatu dute proposamena osoko bilkuran, baina ez da onartu. Energiaren eta zenbait lehengairen prezio egoera nabarmenaren aurrean estututa daude hainbat enpresa.
Horien artean da lehenengo sektora ere. Nekazariak eta abeltzainak kezkatu daude lehen gaien garestitzeak arriskon jarri duelako beren ekoizpena. Batez ere datozen astei begira daude kezkatuta. Oinarrezko elikagaien ekoizpenerako hornidura faltak arazo handia sortuko dituelakoan eta prezioak are gehiago igoko direlakoan. Egoera aztertzeko nekazaritza, abiltzaintza, arrantza eta basogintza sektoreko ordezkariak Jaurlaritzarekin bildu dira. Nekazaritza eta abiltzaintzaren kasuan esaterako hornidura eskasean nabaritzen hasi dira pentsuan eta prezioak ere izugarri garestitu zaizkie. Arrantzaren kasuan berriz erregaiaren garestitzak egoera kritiko bilakatu duela adierazi dute, jasanezina bihurtzeraino. Testuinguru horretan Eusko Jaurlaritzak iragarri du elikaduraren kateko behatokia sortuko duela. Azitikan jarri da prezioen behatoki bat, non aztertzen dan zein diran produkzio kosteak kateko leku desberdinetan. Tresna berri horren helburua izango da zuzen ekoizpen kostua kalkulatzea eta elikagaien katearen oreka eta lehia bermatzea. Bestalde Bilduk neurri sorta bat proposatu du Ukrainako gatazkaren ondorio sozioekonomikoei aurre egiteko. Horien artean daude besteak beste likidezia arazoak dituzten enpresei laguntzeko kreditu lerroa sortzea eta energiaren garestitzaren ondoriori larrienak pairatzen ari diren sektorentzat itzuli beharrik izango ez den diru laguntza bat eratzea. Horrez gain eskatu du berreskuratu eta hobetu daitezela enplegu aldi baterako erregulatzeko espedientea eta jarduera etetegatik autonomentzako laguntzak. Eta bide horretan koalizioak batzorde bateratzeko proposamen aurkeztu du Legebiltzarrean egoerari erantzun bateratua emateko helburuarekin. Gerrak eragindako ondorioi aurre egiteko, neurriak partekatzeko, hausnarketa konpartitzeko eta herri bezala elkarrekin aritzeko. Ezohiko egoera honetan elkarrizketa eta elkarlanerako marko iraunkor bat edukitzea da helburua. Proposamena baina gaur goizen eztabaidatu dute osoko bilkuran eta aldeko 27 botorekin eta aurkako 57rekin ez da onartu. Bozketaren emaitza honako izan da 72 eman dugu botoa, 27 boto alde, 47 kontra, beraz ez da onartu. Gauzak horrela, Espainiako gobernuak martxoaren 29-erako agindu ditu argindarra, erregaia eta gaza merkatzeko neurriak. Ez du azaldu ze askitzer egingo duten, baina estatu laguntzak, zerga jaitzierak eta gehienezko prezioak aipatu ditu. Frantziako gobernuak ordea diru publikoarekin estali nahi du energia garestiak bere herritarrei eta enpresei egiten dien kalte ekonomikoa handia. Iragan astean Jan Castex lehen ministroak iragarri zuen apirilaren 1-etik aurrera erregai litroko 15 zentimoren kostua bere gain hartuko zuela. Bart zehaztu duenez, laguntza hori izango dute esantza eta gasolioa lanerako baliatzen duten beste guztiek ere. Ukrainak eta Errusiak aurrerapen esanguratsuak lortu dituzte azken negoziazioetan eta bi aldeak gerra eteteko 15 puntuko lehen plan baten xehetasunak negoziatzen ari dira. Ziurgabea da uneko egoera eta horrela heldu dio gaiari gurean Bero Satrustegi kazetariak. Momentuz zaila da ondorioak ateratzea, azken batean Venezuelako batea jo izan da biziraupenerako aukera izan da nolabait eta hitz gutxitan esan da azken batean Bidenek diktadoretzat jo du Maduro eta oposizioaren harridura piztu du lehen kontaktu honek. Washington eta Venezuelaren arteko lehen bileraren ostean hasi dira pausuak ematen. Madurok adibidez bi preso estatuatu arraskatu ditu elkarrizketak mantentzeko premisarekin. Estatu Batuen asmoa petrolioa jasotzen jarraitzea da krisiari aurre egin ahal izateko. Hala ere, motzera aukera bat izan daitekeen arren, luzera konpromezu ekonomikoa eskatzen duen akordioa da. Jose Toro Jardi ekonomilariak argi azaldu du. Ezinezkoa da Venezuelaren petroleo ekoizpena Errusiaren ekoizpenarekin alderatzea. Egunean, Errusian ekoizten diren upelak produzitu ahal izateko Venezuelak 25.000 milioi dolar bideratu beharko lituzkelako. Nazioartetik helduta datozen barkatu berriei helduta, Torra ez da aurkeztu gaur egin asmo zioten epaiketara, sare sozialetan iragarri egin du desobedientzia ekintza eta babesa eskatu dio nazioarteko justiziari. Em tornen a jutjar, sí, però jo avui no legitimaré aquesta farsa amb la meva presència en el judici. Demano empara als tribunals internacionals, perquè sabem, els independentistes, ho sabem ja, que no trobarem justícia
en els tribunals espanyols, senzillament perquè els tribunals espanyols no tenen en compte els tractats internacionals ni els drets fonamentals universals. Bestetik duela astebete hezkuntza lege berrirako oinarrietan akordiorako benetako aukera zegoela aitortu zuen Elkarrekin Podemos. IUk eta atzo jakinarazi zuen aurre akordioa lortu duela EAJarekin eta PSE-rekin. Eskola publikoa indartzeko eta segregazioari aurre egiteko zenbait puntu hitzartu dituzte aurre akordioan eta horrela EPIU batu egingo da hezkuntza itunera. Oraindik gauza batzuk orrazteko eta bukatzeko badaude, baina eta horregatik zentzu horretan jarraituko dugu negoziatzen, oraindik 2 egun ere gelditzen zaizkigu jarraituko dugu negoziatzen, baina bai esan dezakegu gaur eta gobernuarekin hitz egin da gero gaur esan dezakegu badaukagula aurre akordio bat. Eta aurre akordio hori lortu dugu, lehen esategunen gobernua mugitzen ari ginela, uste dugu gobernua mugitu dugula dagoeneko, eta guk aipatutako 2 ardatz horien inguruan adostasun nabarmenak eta garrantzitsuak lortu ditugula. Itunaren bueltako reakzio guztiak ez doa zildo berean eta Esteiasek, Komisiones Obrerasek, Labek eta Elak lanustea antolatu dute hilaren 25erako hezkuntza akordiorako oinarriekin ez dutelako bat egiten. Gure hezkuntzaren etorkizunean langileok zer esan handia dugula uste dugulako, datorren asteotarako eta legebiltzarrean emango diren bozketei begira, hemen gaur gauden sindikatuok mobilizazioak deitzeko erabakia hartu dugu. Hemendu hau besteak beste intzitzea du helburu. Akordio zirriborro hori ez zaigula gustatzen. Orduan ikusiko dugu zer datorren, baina behintzat guk nahi dugu indarra horretan egin, langileon hitza eta aldarrikapenak jasotzeko. Gaiaz aldatuta, Bidasoa ibaian desagertutako migratzailearen bilaketa lanak bertan bera ustea erabaki egin du segurtasun sailak, dena den, ertzaintzaren ikerketak irekita jarraitzen du. Segurtasun saila jakinarazi du bertan behera utzi duela Lapurdi eta Gipuzko arteko Bidasoa ibaian larunbatean desagertu zen 24 urteko senegaldarraren bilaketa. Orain arte ez dute bere arrastorik aurkitu eta pista gehiagoren zain gaur goizan bilatzera ez irtetea erabaki dute. Ertzaintzak ordea zer gertatu zen ikertzen ari dela zehaztu du, baina oraingoz hori da erabakia, lanak bertan behera uztea. Gertatutakoa gogoratuz Ibrahim Diallo 24 urteko migratzaileak larunbatan egin zuen Bidasoa ibaia zeharkatzeko ahalegina, baina itxuraz ez zuen lortu eta ordutik desagertuta dago. Irungo Harrera sarearen arabera azken astean migratzaile ugari aritu dire ibaia gurutzatzen. Ez beharra aurreikus zitekeela salatu dute eta gauzak horrela 100 lagun bildu ziren aste hasieran Behobiako zubian guztientzako korridore humanitarioak eskatuz, migrazioa heriotzarekin lotzen jarraitu behar ez izateko. Testu inguru honetan Xabier Legarreta Jaurlaritzako migrazio eta asilo zuzendariak berretsi zuen pertsona zirkulazioa bermatze aldarrikatu behar dela. Hone transito seguruak beharrezkoak direla bai Ukrainiatik datozen jententzako, baina baita ezin garaztu oindala urtetik ona hainbat eta hainbat gizon eta emakume dabiltzezela Afrikatik Europarako bidea hartzen eta honentzako beharrezkoak dira honek transito seguruak. Eta gaur azpimarratu du harrera sistema antolatza dela orain lehentasuna, inor kalean gera ez dadin. Bestalde 25. arrazakerearen eta xenofobiaren aurkako martxa egingo dute igandean Pasaia eta Donostia artean. Irun eta Hendaiako mugako migratzaileei egiten zaien kontrol selektiboa eta paperik ez duten eta mugak zeharkatu nahian bizitza jokatzen duten migratzaileek bizuten babesgabetasun egoera salatzeko baliatuko dute martxa. Eguerdiko magazinean Igon Etxebarria Labairu Fundazioko zuzendaria izan dugu gonbidatu nagusi gisa izan ere Labairuk eta Etenik ere Euskal Herriak Atlas etnografikoaren bertsio digitala sortu dute horrela azaldu digu Etxebarriak egitasmoak zertan datzan. Atlas etnografikoa da etnografiari buruzko ikerketa bat eta Euskal Herri osoa hartuta etnografiako deskribapenak eta batzen dituena. Eta atlas bat da, atlas modura, kontzeptu berak erakusten dabe moduan, gertaera kultural bakotsari, bakotsa aztertzen da leku guztietan, zelan adierazten dan eta konparetako.
eta hori da 50 urtean egindako ikerketa bat. Horrez gain, hizkuntzen kaleko erabilera neurtu da udalerri euskaldunen mankomunitateko herrietan bigarren aldiz. 2021ko neurketek 2017koen gisa bereko emaitza eman dute 5 pertsonatatik 3 egiten dute euskaraz. Ondorio nagusien artean kokatu beharko genuke euskararen erabilerak UEMako udalerrietan bere horretan jarraitzen duela. 2017an egindako neurketaren emaitza berbera jaso dugulako, 60% pasatxo, UEMako herrietako kaleetan euskaraz aritzen direnak, baina emaitza orokorren azpian ikusi dugu txanponaren 2 aldeak dauzkagula gure udalerrietan. Batetik arnaskuneak izango genituzte, UEMaren udalerrietatik udalerririk euskaldunenak, euskaldune ehuneko handiena dutenak eta kalean euskara gehien entzuten den herriak, horietan beste tamaino euskara gehiago entzuten da, baina ikusi dugu joera nolakoa den, 3 puntu jaitsi da euskararen erabilera herri horietako kaleetan. Txanponaren beste aldean izango genituzke, arnasguneak ez diren euskararen ezagutza txikiagoa daukaten udalerriak, kasu askotan udalerri handiagoak biztanle kopuruz, eta horietan ikusi dugu euskararen erabilera apalagoa izan arren, horietan pixka bat igo egin dela euskararen erabilera. Bestetik, martxoaren 20an eta 21an Euskal Herriko ardo ekologiko eta naturalen lehen azoka antolatu egin du Biba Ardoak ekimenak. Euskal Herri osoka 15 etzaldeetako mahastizain eta ia 100 ardo daztaga izango dira Tabakaleran, kultura garaikidearen zentroaren Taba espazio gastronomikoan. Harrigarria irudi lezake, Euskal Herriko ardo ekologikoen lehen azoka izatea hau, baina nik uste dut erakusten duela, azken urteetan gero eta mahastizain ardogile gehiago horrelako naturarekiko eta gure osasunarekiko errespetuan oinarritutako ardoak eta kalitateko ardoak ekoizten dituztela, eta nolabait erakusten duela heldutasun puntu batera heldu garela, ziurrenik gure inguru geografiko eta kulturalean beste mugimendu hori lehenago heldu da, dugu pozik gaude horretara iritsi izanaz. Bestaldetik, Gasteiz, unibertsitate pribatu berri bat izateko atarian dago, hain zuzen ere, Baskonia Alabez taldeak bultzatu duen proiektua da, eta osasun, kirol eta teknologia berrien hezkuntza eskaintza izango dituzten 4 gradu eskainiko ditu. Baskonia Alabez taldeak bultzatutako Euneiz unibertsitate pribatu berriak bere webgunea zabaldu eta eskainiko dituen graduak iragartzen hasi da aste honetan. Eusko Legebiltzarrak azaroan behin betiko onartu zuen unibertsitatea aurten zabaltzea ahalbidetuko duen legea, eta astearteko Gobernu Kontseiluaren osteko prentsaurrekoan datorren ikasturtean abian jartzeko lanean ari direla iragarri du Hezkuntza Sailak. Osasun, kirol eta teknologia berrien hezkuntza eskaintza batekin, Bitalkutzaren eraikin zaharrean izango du egoitza Salburuan. Datorren irailean ateak irekitzeko asmoa du Baskonia Alabez taldeko Euneiz unibertsitate pribatu berriak. Guztira, 180 plaza izango dituen 4 gradu eskainiko ditu 2022-2023 ikasturterako, multimedia ingeniaritza, entretenimendu industriarako soinu eta musika ekoizpeneko gradua, jarduera fisikoaren eta kirolaren zientzietako gradua eta fisioterapia gradua. Hala ere, irailean zabaldu ahal izateko lanean ari direla adierazi du Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuak, eta horretarako izapide osoa ahalik eta arinen egiten saiatuko direla azaldu du.
Ildo beretik, Hezkuntza Sailburuak eta Joan Subirats Espainiako Gobernuko Unibertsitate Ministroak bilera egin dute asteazken honetan Bilbon Euskadiko Artxibo Historikoaren egoitzan eta besteak beste unibertsitate politikak eta arloko etorkizuneko erronkak aztertu dituzte. Alde batetik, bai esplikatu digula eman digula gure ikuspegia Euskal Unibertsitate sistemaren inguruan. Beste alde batetik baita ere, eta zentzu horretan aipatuz gure ikerketa bikaintasuna eta baita ere internazionalizazioa, unibertsitateen internazionalizazioa zein enpresa eta unibertsitateen harremana oso importanteak direla. Eta kirolarekin lotuta, martxan dira berriz mendi lasterketak eta Arabako mendialdeak dagoeneko hitzordu bat du. Maiatzaren 8an itzuliko da Kanpezu Ioar mendiko maratoi erdia 2 urte da egon ondoren. 2 urteko etenaldiaren ostean bueltan da aurten Kanpezu Ioar mendi maratoi erdiko lasterketa. Lasterketa honek Kodes mendizerran zeharreko ibilbidea egingo du Santikurutze Kanpezutik hasi eta Ioar mendiko gailurreraino. Maiatzaren 8an itzuliko da Kanpezu Ioar mendiko lasterketa Arabako mendialdera 2 urteko etenaldiaren ostean. Maratoi erdiko lasterketa da eta aurtengoa 4. edizioa izango da. Kodes mendilerroan zehar ibiliko dira parte hartzaileak eta Santikurutze Kanpezu herritik abiatuko dira Ioar mendiko gailurreraino iritsi arte. Probak 26,5 kilometroko distantzia izango ditu eta 1930 metroko desnibel positiboa. Esan bezala, maiatzaren 8an abiatuko da lasterketa goizeko 9etan Kanpezuko Samuel Pikaza plazatik. Izena emateko epea apirilaren 27 arte izango da. Parte hartu nahi duen korrikalariak 25 euroko kuota ordaindu beharko du federatua bada eta 30 euro federatua ez bada. Gehienez 250 atletak parte hartuko dute. Kulturarloan Bretxa, Toti Martínez de Lezea idazlearen liburuan oinarritutako musikala egingo da Oian Bega eta Balen Moñusek sortu dute eleberrian oinarritutako musikala Gipuzkoako gertakari ilunena kontatzeko helburuz. Mila 1913ko Donostiako erreketa du oinarri novela historiko ezagunak. Hiriak jasandako arpilaketa eta bortizkeria kontatzen du emakumeek jasandako oinazean arreta jarriz. Oian Begak eta Bale Moñusek 6 urte daramatzate lan egiten Martínez de Lezearekin batera. Antzokian kontatzen den istorioak liburuaren antzandiena izan dezan. 150 artista baino gehiagorekin lan egin dutela adierazi dute. Bergarako musika eskola eta antzerki elkartearekin lan handia egin dute obra egiteko. Era berean La Bretxa duela 16 urte argitaratu zen eta orain Erein argitaletxeak euskarazko bertsioa atera du Miren Arratibelen eskutik. Plazerra handi bat niretzako, zeren nik ezin dut euskaraz idazten eta orduan idatzi. Eta karo da opari bat niretzako, nire liburuak euskeraz ikustea, da opari handi bat. Hasiera batean, Balenek berak erakutsi zidan novela hau, nik ez duen ezagutzen egia esan, eta Balenek esan zidan, oian, irakurtzazu, gustatuko zaizu eta ikusiko zu nola honekin egin dezakegun musikal bat. Eta lehendabiziko irakurralditik maitemindu ninduen liburuak, kontuan izan da, bi esparru batetik nire familiaren erdia donostiarra dela, Euskal Herriko pasarte ilun bat dela eta hori kontatu behar dela ere, bai gure drama edo tragedia hori ere estenaratu behar dela, eta bestetik, Euskal idazlerik ospetsuenetako baten eleberriaren aurrean topatzen nintzala, ez? Pertsonaia bakoitzak bere hizkuntza originalean hitz egingo du, dena den musikalaren 195 inguru euskaraz izango da, eta 2023ko urtarrilaren 13an estreinatuko da Victoria Eugenia Antzokian. Bestalde, Audienz musika talde Gernikarra 1989an sortu zen aurretik, 1985an sortutako Ortozik taldetik Gaizka eta Ager Inzunzak, Andoni Lausirikak, Ruben Garateak eta Kepa Elgoibarrek
osatzen dute taldea. Beraiekin izan da musika zuzenean telebista saioko lantaldea eta besterik gabe, onaino gaurko albistegia, jarraian bideoa ikusiko duzue eta bueltan elkarrizketari irekiko diogu tartea, ez galdu. There's a man, he wakes up every morning. Nola ikusten dut audience musika, euskal musika panoraman, eske, barrutik horri erantzutea ez dazte erresa egiten. Igual kanpoko norbaiti galdetu beharko jakon, baina nik ikusten dut nahiko moldagarria dela estenatoki oso desberdinetan, bai jo izan dugu gaztetxetan, bai jo izan dugu tabernetan, eta bai jo izan dugu antzokietan edo eta Arriaga antzokian. Nik uste dut repertorioak emoten da bela nahiko zabaltasun eta jendeari asko gustateako beti zuzenean gu ikustea eta danak esaten dotzue, zelako plazerra dan ezta, estenatokian olako dinamika erakustea. Ikusten dut ez beste euskal talde batzuk eta ikusten dut evoluzionatu egiten dabela, baina ikusten dut evoluzio horretan antzekotasun handiak daudela, eta hori ikusten dut adibidez gurekin hasi ziren, gure generaziokoak diren hainbeste talderekin, ezta? Bai pentsatzen dut asko aldatu dugula eta estilo ezberdinetako diskoak egin ditugula, baina nik zalantza egiten dut hori dan barneko pertsepzio bat, edo agian kanpotik hori ikusten dan asko aldatu dugula. Zeren gero, beste talde batzukin hitz egin da ere eurek esaten doztie, bai, guk asko aldatu dugu, eta nire pertsepzioa da bai asko aldatu duzue, baina soinua antzekoa da. Bai, guk disko bat grabatzen bukatzen dugunean beti galdera ikur handi bat sortzeak guta. Hau, nola atarako dugu, nola kaleratuko dugu, ez? Norbaitek eukiko bagen dugun manager bat, esan hau da suizidio bat, ez? Komertzialki ez dago, ez da nondik arti, ez dago etiketa bat jartzerik, ezin da hori, ez? Tolesdurak grabaketa bukatu zanien, galdera ikur hori inoiz baino handia bazan. Eta bi saiotan egin gendunez, 2020 eta 2021, bageneko naitzaki hori egiteko diska bikoitza eta zeuzelan disko bakoitzari kutsu ezberdin bat emati eta hori dena. Abestia hori, instrumentu askoko abestiak dira, tekstura asko, kapa asko, soinu asko, orduan, denok bere lekuak izaten, bai baseak, bai bateriagaz eta bajoak izan direz, base askotan simpleak, baina oso finkatuak edo ondo pentsatutako golpeak. He's the last of the Mohicans. Gaurkoan energia nuklearra efektuak ondorioak izango ditugu hizpide eta horretarako gurekin dugu pantaiaren beste alboan Iñaki Barzena, ekologistak martxan elkartetik. Gabon, Iñaki? Gabon. Azteko, 11 urte igaro dira Fukushiman istripua izan zenetik, baina arrisku erradioaktiboa etengabea da, ezta? Bai, gobernuak eta esaten duen arabera beste 30-40 urte beharko dituzte hango arrasto nuklearrak inguru horretatik, Fukushima hortatik ateatzeko. Momentu honetan zentral nuklearra 10 urte pasa dira, estanda egin zuenetik, badakigu, lurrikara baten ostean tsunami bat sortu zen eta tsunami horrek zentral nuklearra ondatu egin zuen, nolabait, sistema nuklear guztia pikutara jasan, gelditu zituzten, alizan zuten moduen, erreaktore nuklearra, baina hor daude oraindik ere, nolabait erreaktore nuklear horiek sortzen dituzten berotasun hori jaisteko uraren erabilera refrigeraziorako. Eta hor dago koska, hor dago problema nagusia, ez? Milioika litro edo metro kubiko ur kutsatua daukatela, eta momentu honetan ez dakite, zer egin, ez? Batzuk esate dute, pitike botako dutela ozeanora,
eta, bueno, beste batzuk ez dute, ez, ur radioaktibo hori, ur kutsatu hori ezin duzue ozeanora bidali, zeren hor ondatuko duzuen nolabait hor dauden biodibertsitate kontuak. Nolabait fauna eta flora arriskuan ipiniko duzue, eta Fukushima inguruko arrantzale eta, bueno, eta bertoko bizitzaren nolabait etorkizunak kolokan ipiniko duzue. Orduan, hor dago eztabaida, hor dago koxa, 10 urte pasa dira, baina oraindik ere, hori Txernobil eta gero izan da, nolabait, historia nuklearran izan dako istripu nuklear, bigarren istripu nuklear nagusia, eta 10 urte pasa dira, baina oraindik ere oso presente dago. Eta nolabait esan da, Japoniako herrian eta Japoniako pertsonentzako oso kausa tamalgarria da, eta oraindik oso presente dago. Zuk esan bezala Iñaki, milioika metro kubiko daude oraindik zentral nuklearrean gordeta, eta, bueno, badirudi itsasora izuri nahi dituztela. Zer egin horren aurka? Bueno, lehenengo eta behin erantzukizun politiko eta soziala eskatu, da. Zaharrenek gogoratuko dute nola duela 30 urte, Estado Espainiarrak bebai, duela 40 urte beto esan da, ondakin nuklearrak, zentral nuklearretako ondakin nuklearrak, Galiziako kostaldean botatzen zituztela bebai, kasu honetan Ozeano Atlantikora, ez Ozeano Bareara, Japoniako kasean bezala. Hori bere momentuan permititu zen. Gaur egun olako, ondakin radioaktiboekin, edo kasu honetan ur kutsatuekin, horrelako irterak onartzea oso kaltegarria da. Bueno, sortu dugun problema, teknologia nuklearrarekin, energia nuklearrarekin dagoen problema nagusietako bat hondakinak dira, eta hondakinen problematika beti egonda mai gainean, zer egin hondakin radioaktibo horiekin oso kaltegarriak bai dira, nolabait bizitzarentzat, bizitza izaki bizidun guztiontzat, baina beste alde batetik oso iraunkortasun handikoa dira, eta oso presente eta oso kaltegarri izan daitezke mendeetan zehar. Orduan, hor dago nolabait energia nuklearraren kontraesan nagusitako bat, eta horregaitik, planteatzen dugu, energia nuklearrari uko egitea. Zein da edo zein izan beharko luke gobernuen jarrera afera honetan? Bueno, ez dakit, momentu honetan energiaren inguruko gerra batean sartu gaituzte, Ukraina eta Rusian arteko lehi hortan, badakigu horre nolabait energiaren kontrola eta energiaren negozioa dagoela atzetik, Energia da nolabait daukagun krisialdi ekosozialaren alde bat, bere diferentzua izango litzateke emergentzia klimatikoa, larrialdi klimatikoa, baina ezin dira separatu, Orduan, nahi baldin badugu krisi energetiko eta krisi ekologiko hortatik atea, eta nolabait aurre egin ere bai larrialdi klimatikoari, pentsatu behar dugu, nolabait energiaren konsumoa eta energiaren garraiatzea eta energiaren dependentzia jaitsi behar dugula, batez ere lehenengo munduan bizi garenok, Euskal Herrian bizi garenok hain zuzen ere, desazkunde energetikoa sartu beharra dugu, eta nolabait olako teknologia arriskutsua, kasu honetan energia nuklearraren erabilera ez ekarri, momentu honetan, bakigunez, pasaren urtean, 2011an, Europar Batasunak esan berri du energia nuklearra eta gaza, baina energia nuklearra ere bai, transizio energetiko honetan bebai energia berdea kontsideratu behar direla, Hori guretzako da hankasartze oso nabarmena, eta, Fukushimaren 10. urtemugak horrek adierazten du, hau da, 10 urte pasa dira, problema hortan bertan dirau, eta beharko ditugu beste Japoniako gobernuak esan da, beste 30, beste 40 urte, nolabait zonalde hori, Fukushimako zonalde hori, radioaktibitatea utzi duen aztarna hori kendu ahal izateko.
Nork erantzun beharko luke istripu hauen aurrean? Hombre, energia negozio bada, energia nuklearra ere bai. Energia nuklearraren, adibidez, Estado Espainiarrean, 10 bat zentral nuklearre egon dira, Frantzian, Estado Frantzesean askoz gehiago, Frantzia da Europako herrialde nuklearizatuena, baina negozioa normalean, bueno, Estado Espainiarraren kasuan negozia da bere eraikuntza, ez? Bere eraikuntza prozesuan diru publiko mordo bat jartzen da, eta gero denon artean pagatzen dugu, ez? Pagatu genuen bezala, gure Euskal Herri txiki hontan egin esana, ez? Lemoizeko zentral nuklear hori esan egin. Frankok diseinatu zuen bere plan energetiko nazionala, eta, bueno, Euskal Herrira 7 reaktore nuklear egokitu zitzaion, ez? Bueno, kasu honetan, Euskal Herrian ez dago, gure lurralde honetan ez dago zentral nuklearrik, ondoan egonda Garoñakoa, lehenengotariko bat Espainiakoa, eta, bueno, eta bebai iparraldetik oso gertu, bebai badaude zentral nuklearrak, ez? Akitanian, baina, bueno, nik uste dut, mugimendu antinuklearra oso zabala izan da, bai Euskal Herrian eta bai mundu osoan, ez? Dena den, interes ekonomikoengatik zentral nuklearren garapena inposatu zen, eta orain ikusten dugu bere problema, ez? Badago, olako konsensu bat elite ekonomiko eta elite korporatibo eta politikoen artean, nolabait energia nuklear Badirudi irudia eta soinua gelitu egin dela. Zehatuko dira gure teknikariak konpontzen eta bueltatuko gara elkarrizketa amaitu ahal izateko orain arte. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, Amaika egin. Amaika Fundazioaren babesle egin nahi duzu? Sartu amaika.eus bat izan Amaika egin orrialdera eta osatu formularioa. Oso erraza da. Zein ekarpen egin nahi duzun aukeratu ondoren, eskatzen diren datu pertsonalak jarri eta baldintza legalak onartu besterik ez duzu egin behar. Amaika Telebistako informazioa jaso nahi izan ezkero, onartzen dut Amaika Telebistako informazio komertziala jasotzea ere klikatu eta bidali. Telebista ezberdin bat egitea posible delako. Bat izan, Amaika egin. Gabon bagaude hemen berriro, badirudi teknikariak lortu dutela. Kaixo Iñaki, orain bai? Bai, badirudi
konpainia elektriko eta negozio elektriko eta energetikoen aurkako kritikak entzuna gero, Moztu egin eten egin dela ditugu. gure internet zerbitzua. Ez arazorik, aurrera. Oso ondo. Beitu, hurrengo galdera zen, energia nuklearraren ondorioz edo, zeintzuk dira herritarrok pairatu ditzazkegun ondorio edo kalteak? Bueno, Fukushimanen kasuan, 18.000 pertsona hil ziren tsunamiren ondorioz, ez? Ezan nolabait Txernobilen izan zen bezala olako estanda nuklear bat, nun ez hori esan gertatu, radioaktibitatea barreiatu zen Fukushimaren zonalde horretan, 160.000 lagun bere bizilekutatik aldegi behar izan zuten, baina gero bai detektatu da zonalde horretan tiroides minbiziaren presentzia adibidez ume eta gazteengan, ez? Orduan, radioaktibitateak daukan arazo nagusi da ez dela usaintzen, ez dela ikusten, ez duela zaporerik, baina gure gorputzean, gure osasunean oso kaltegarria suertatu daitekela, ez? Orduan, kasu honetan, Fukushimako zentral nuklearraren istripuan, tsunamiak sortu zuen, batez ere, hildakoen kopuru nagusia, baina horren ondorioz, gero esan dira, esaten dute osasuna autoridadeek Japonian esate dute, Fukushimaren istripu nuklearraren ondorioz 1.000 pertsona hil zirela estresagatik, guren edadeko jendea pasatu zituen gauzengatik eta bar, ez? Baina gero, 10 urte hauetan hori nazio batuek egindako ikerketen arabera ikusten da bertoko pertsonengan, bertoko familiak, bertoko biztanleriak pairatu duela edo pairatzen ari dela nolabait hori erradioaktibidade horren eragin negatiboa euren gorputzetan eta batez ere hori minbiziaren presentzia hor dago, ez? 100 pertsona tiroides minbiziarekin gaixotu egin dira. Besterik gabe, Iñaki, zure mezu eta zure salaketarekin geratzen gara, mila esker gurekin gaur egoteagatik. Bale, nahi duzuen erarte eta ondo segi. Berdin, eskerrik asko Gabon. Eta zuek ez mugitu, musikari irekiko diogu tartea eta bueltan solazaldia izango dugu gurean, orain arte. Zerke egiten zaitu gaiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbat laino beltz, esarkada bat behar duzu baina kiratxa, jasan ezina da, bakarrik zaude, begizuloak, malkotan errua ez duzu inoiz bilatzen zure etxean, segizuloan, ilunpetan ikuste zein omen da, zure zauria. Baina
ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, utzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri gorria, utzaren aberrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, baina blatu herrian, ardilatzen herrian, aitezkin herrian, guztoko ez dudanaren, ez garen desberdinak. Ez da zure errua. Zuk nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, ta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, ta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Nahi ez arren, laino beltzek hitz egiten jarraituko dute, ta zer ekaitzaren barruan beraiek gaude. Gabon berriro bagaude gaurko sorazaldian, gaur Alaitz Argandoña gurekin, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta Ramon Varela, ondo etorri bebai. Eta hasteko euskara hartuko dugu hizpide. Hizkuntzen kaleko erabilera neurtu egin da udalerri euskaldunen mankomunitateko herrietan, bigarren aldiz. 2021ko neurketek 2017koen gisa bereko emaitza eman dute. 5 pertsonatatik 3 egiten dute euskaraz. Argazki orokorra apenas aldatu bada ere, azpian izan dira mugimenduak. UEMako kide den Gari Goikoetxeak azaldu bizkigu ondorio nagusiak. Ondorio nagusien artean kokatu beharko genuke euskararen erabilerak UEMako udalerrietan bere horretan jarraitzen duela. 2017an egindako neurketaren emaitza berbera jaso dugulako, 60% pasatxo, UEMako herrietako kaleetan euskaraz aritzen direnak, baina emaitza orokorren azpian ikusi dugu txanponaren bi aldeak dauzkagula gure udalerrietan. Batetik arnaskuneak izango genituzte, UEMaren udalerrietatik udalerririk euskaldunenak, euskaldune ehuneko handiena dutenak eta kalean euskara gehien entzuten den herriak, horietan beste eta baina euskara gehiago entzuten da, baina ikusi dugu joera nolakoa den, 3 puntu ietsi da euskararen erabilera herri horietako kaleetan. Txanponaren beste aldean izango genituzke, arnasguneak ez diren euskararen ezagutza txikiagoa daukaten udalerriak, kasu askotan udalerri handiagoak biztanleko puruz, eta horietan ikusi dugu euskararen erabilera apalagoa izan arren, horietan pixka bat igo egin dela euskararen erabilera. Euskarak duen erronka nagusia erabileran dago? Bai, nik uste dut hori da arazo larriena, ez? Azken finean hezkuntzan erabiltzen dugu eta ikusten ditugu gure txikiak euskara erabiltzen, baina gero kaleetan eta holan ez da entzuten hainbeste. Eta hori zergaitia, hori da kezka, ez? Nagusia eta hori da gure erronka. Ez dakit nik izango dela euskaldun guneetan, orduan agian gazteria eta holan sare sozialak erabiltzen dituztelako edo danalako eta sare sozialak erdera utxean edo ingelesez dauzenez, horrek ez du bultzatzen euskararen erabilera eta beste aldean batzutan guai izateko edo danalako euskainola erabiltzen dute edo erderara jotzen dute, hori aprobetzatzeko apur bat ezberdina dela, ez? Niri batzutan gertatu zait jende euskaldunekin egotea eta txikitsuekin eta baten erderaz hitz egiteakoan, harritzen zaizu eta gelditzen zara holan eta haiek konturatzen dira eta orduan saiatzen dira erderaz egiten subar egiteko eta holan, ez? Eta orduan justo kontrakoa lortzen dugu olako jarrerekin. Nik uste bi etapa daudela trantsiziotik ona edo frankismotik ona Euskal Herrian. Lehenengo izan dela
lortu dugula 80. hamarkadatik nire gurasoek euskaraz egiten ez dutela eta nire anai arrebek eta nik euskaraz egiten dugula, orduan ezagutzerako bultza hori eman dugula eta nik uste 40 urte hauetan nabari edatu dela, nik uste ez dakite 80 ikasleak ereduan daudela matrikulatuta edo ez dakite zifrak altuak dira, ez ditut hori ezagutzen, orduan ezagutza horren nik uste muga gainditu dugula eta oin daukagu urrengo erronka, ez da, urrengo belaunaldiaren erronka, gure belaunaldiaren erronka izan behar duela hori erabileraren sustapen horri. Nik uste egonaz berrian joain ez dute elkarrizketatuaren izena gogoratzen, baina tipo honi eginiko elkarrizketa irakurri dut, eta berak aipatzen du justo adinekoetan gutxiago erabiltzen dela euskera, ez dela faktore bakarra ezagutza, baina ezagutzak hor badaukala eragin horri, ez da logikoa denez, zenbat eta jende gehiago ezagutu zure inguruan eta zure ekosisteman, orduan eta gehiago erabiliko euskera, orduan euskaldun gehiago daudenez gazteen artean horrek eragina dauka. Bada baita ere, zenolako etxean, zenolako alor pertsonalean daukasun egoera, eta baita ere, zenolako hori lagun artean eta guai eta horrelako alaitzak aipatutako kontzeptuei lotuta zenolako giroak sortzen diren eta zenolako euskaldun dentsitatea dagoen zuen herrian. Nik uste asko zerrazago dela euskalduna izatea Azpeitin Bilbon baino, esate baterako. Kalean baldin basoaz, depende sezonaletan eta segunetan eta segiroetan logikoa denez, baina Bilbon euskaraz hitz egitea, deustun, esate baterako nik deustun ikasten duela, eta euskaldunak ezagutzen ditu da deustun, haiekin euskaraz hitz egitea askoz komplikatuagoa da, Azpeitiko lagun batekin baino, esate baterako. Orduan nik uste, ez dela bakarrik ezagutza, logikoa denez, baizik eta alor pertsonal horiek badaude, eta tokian tokiko karakteristika horiek, baina bai, etorkizuneko gakoak ez ditut ezagutzen, baina erronka bai, badela nik uste erabilera hori sustatzea. Egia, zuka aipatutakoa, nik uste dut transizioaren ostean hor bazegoen borroka bat eta jendearen identitatearen aldarrikatzeko erabat zala euskera erabiltzea eta nik uste dut hori galdu egin dela, ez? Osa, zelan esaten ziguten hori debekatuta zegoela eta orduan borroka moduan hartu behar zala eta horregatik nik uste dut esfortzu gehiago egiten genituen batzuk aeredukoak ginela edo eta nik uste dut hori galdu dela, ez? Nik uste dut gara batean bazeuden hori Euskal Herrian euskaraz, hainbat euskara taldea sortu ziren, hainbat mugimendu euskararen aldekoa eta nik uste dut hori igual galdu egin dela edo ez inflatu egin dela apurtzu bet. Eta zu komentatu duzuna, nik uste dute batzuk berreskuratzen dutela hizkuntza umeak eukitzerakoan edo dana alakoa, baiekin etxerako lanak egiteko edo dana alakoa. Baina beste aldetik beba ikusten dut hori trilinguismoaren rolloarekin edo galtzen duena da euskera, ez da? Azken finean ez badugu bultzatzen eta ingelesa lehentasun moduan ipintzen baldin badugu, orduan euskera geldituko da hor. Horretik aipatu dituzuen bi kontzeptu edo bi jako enarira, hau da, adina eta guai izateko kontzeptu hori zergatik gertatzen dau. Hau da, naiz eta umeek txikitatik zuk esan duzun alaitze hausiaran eskolan euskaraz ikasi edo gure kasuan gazteak garela, Segatik gero adinarekin galtzen dugu euskaraz aritzeko hori. Segatik badirudi 16 urtekin euskaraz aritzea ez dela guai izatea. Batzutan baitan zenolako ereduak ditugun, ditugun edo gazteriak zenolako ereduak dituen. Azken finean Netflixen agertzen dena, olako plataformetan agertzen dena, ni ez dut bultzatuko goazen saioak edo, ze egiten dutena musikarekin nik ez dut onartuko inondik inora, baina behintzat gazteriak ikusten du, eta ereduak dauka hor agertzen direnak, eta euskaldunak dira, eta hori eskertzekoa da, nahiz eta esaten dudana zoriontzekoa da gure umeek entzutea betiko kantak abesten ez eta guztiz apurtuta egon, batzutan zoriontzekoa dela, eta nik uste dut hori izan beharko dela borroka hildoa, ereduak bilatzera, eredua gazterientzako. Ze bestela, haiek kopiatzen dute ikusten dutena, eta ikusten baldin badute erdera hutsean edo ingelesean, hori jarraituko dute. Nik uste zagoz, nik uste sortu barko genituzkela euskaraz bizitzeko ekosistema ezberdinak, ez dala bakarrik hezkuntzan eman beharrekoa, ez dala bakarrik etxean entzun beharrekoa umeak garenean, baizik eta gero ereduak, eta sare sozialetan lehen aipatu duzuna Instagramen eta bar, edo ikus entzunezkoetan ez dugula hainbeste ikusten.
Nire kasua ez da izan, eta nire euskarakiko harremana nik uste bitxea izan dela urteetan zehar, baina nik ezagutzen du jende asko, nire ingurukoa lehen ETV3 ikusten zuena txikia zeren, marrazki bizionak ikusteko, eta zuena sola, zenolako ideologia politikoa zean haien gurasoak, zenolako euskara erabilera izan haien gurasoekin, ni hori berriro ez da nire kasua izan, baina nire inguruko askoren kasua, eta gehiengo handi baten kasua izan zen, eta egun nik ikusten ditut umeak eta ez da hori existitzen, ETV3 ez dauka horren bultza handirik, ez dago inolako guazen programarik hor nera besaroan sartu daitezkeenak, ez dago inolako referenterik euskara munduan, eta nik uste horrek atzera pausu bat erakusten duela, ikusita hori zenolako nolabait ikusten zuzunezkoen eta sare sozialen globalizazioa manden. Hori 80. hamarkadan ez zen existitzen, Messenger sartu berria zen, baina Messengerren nahi zenuen hezkuntzan hitz egin zenezakeen, eta edukiak ez zeuden hain eskuragarri digitalean, ez da? Ez ikusten zuzunezkoak, ez berriak, ez da. Orduan ikuste berandu goazela, baina logikoa denez ez da posible ingelesaren eta globalizazioaren abiadura horri, abiadura adina lortzea, baina lortu beharko genezake ekosistema hori eskuratzea euskaraz. Ni goraipatuko nuke aisialdi taldeek egiten duten lana, azken finean hori harremanatzen dute aisealdia eta euskera, ez da? Eta ez bakarrik aisealdi taldeak, eta jai batzordeak hainbat auzoetan, ez daukaten erreferentasuna, eta nik uste dut olako gauzak bilatu beharko direla. Gazteria ikusteko euskera ez dela harremanatzen bakarrik hezkuntzarekin, eskolarekin, ikastetxeekin, baizik eta da kaleko gauza bat, gozatzeko era bat, eta horretarako Durangoko azoka, eta lako euskaraguna, elkarguneak eta kulturguneak. Erreferente digitalak aipatu egin dituzue, eta horren ildotik, Herenegun albiste hon batekin topatu ginen euskarak, galegoak eta katalanak presentzia handiagoa izango dute Netflixen 2022an. Plataformak 70 ikusentzunezko inguru zertatuko ditu hizkuntz hauetan. Horren inguruan gehiago ezagutzeko bikoiztaile euskaldunen elkartekoa eta pantailak euskarazeko kidea den Xabier Alkizarekin jarri gara harremanetan, eta aurrera pauso honen aurrean duten iritzia ezagutu dugu. Baina ez dut uste aurrera pauso garrantzitsu bat denik, edo hori da behintzat pantailak euskarazen pentsatu duguna, ikusiz zer nolako itxasoa den Netflix eta 70 ordu edo 70 eduki urtantatxo bat besterik ez dira. Positiboa bada euskarak bizi duen esan dezagun egoera miserablea kontutan hartuta, ikusentzunezkoan, beti ondo datorkio hain ordu gutxi edo eskasia horri zeo zer gehitzea, ez da horrelako gauza txiki bat baldin bata ere. Halaber, ikusentzunezko lege orokorren bermeen inguruan galdetu diogu ere. Lantzen ari diren legeak babesten dituen, argi dago orain ez dagoela babesten dituen legerik. Babestuko dituen, ikusteko dago, ez da, ez dirudi izugarrizko diferentzia izango dela, eta badirudi hizkuntza txikituek gaztelaniaren aldean berdintxu jarraituko dutela, ez? Nahiz eta agente sozialek eta hizkuntzarekin zerikusia daukaten erakundeek bultzatzen saiatuko diren, edo hori uste dugu, ez da? Baina ez da oso garbi, edo ez daukagu oso garbi lege hori benetan, lege horrek bermatuko duen benetan gutxieneko duin bat ikusentzunezkoan hizkuntza txikientzat. Entzun dugunez aurrera pauso bat, nahiz eta urtanta txiki bat izan zuen. Ustez, pauso honek etorkizunera begira, bestelako aldaketak ekarriko du? Nik uste bi nolabait iruzkin, emaneko nituzke. Bate izango litzateke zenolako garrantzia duen gizarte zibil sendo bat izatea hau bultzatzeko, eta nola ikusi dugun azken urtean, azken 2 urtetan, pandemiaren ostean, bereziki pandemiak sortu zuen behar izan horregatik, pantailak euskaraz ekimenak izan duen kriston lan ikaragarria, eta nik uste hori goraipatzeko dela, eta bigarrenez,
goraipatzeko baita ere kritikagarria den arren, baina nik uste beharrezkoa dugula erakunde propioak izatea. Hemen ikusten dalako lege honekin, izan ere Espainiar estatuko gobernuak ez zuela jarri nahi ikus-entzunezko lege horretan, eta izan dela kultura sailaren, Bingen Zupiraren sailaren eta Netflixen artean sortuen akordioa. Nahiz eta txikia izan, nahiz eta kritikagarria izan, gehiago egin litekeela eta pelikula gehiago itzuli litezkeela euskarara sail horretatik bultzatuta, nik uste beharrezkoa dugula oroitzea, horretarako ditugula gure erakunde propioak. Orduan, bi iruzkin horiek egin nahiko nituzke, gizarte zibila garrantzia eta erakunde propioen garrantzia. Hauen bien elkarlanarekin eta lehenengoaren apuntearekin eta bigarren lanarekin edo, bien lanarekin baina lortu dutela hori urtan eta txiki hau, baina Espainetik esen atorreko, ez da azken finean. Gainera, nik uste dut bera komentatu duena, ez? Hainbeste aukera dauzenez, aukeratuko duzu justo euskera dagoen baten bat, dinote, igualde, nila nahiko adineko pertsona bat naiz, eta ez dakit, baina gure... Ez da nahi dut, nire garaian, agian marrazki bizidun bakarrak zirela Doraemon eta Dragoi Bordazeta, eta ni aire dukoa izan da, hori ikusten nuen. Horrek esan nahi du, ez badauz aukera asko eta aukera dauzenak euskeraz baldin badauz, jende guztia joko du ara. Baina baldin badituzu 11.000 aukera, jendea esango du nahiago dut Disney Channel, nahiago dut ez dakit zer, nahiago dut ez dakit nola esan, ez? Baina, zuke komentatu duzuna, nik uste dut aurrera pasu bat izan da, ez eta txikia izan. Eta nik guztiza ados, nik uste dut gizartearen presioan nabaritu egin beharko dela, ze horrekin lortzen dira gauzak. Izango genuke orduan euskara ikus-entzunezkoetan behintzat berdintasuna lortzeko bide on batean dagoela? Bueno, nik uste hori ausarta izango litzatekela esatea. Araitzek epatu du 11.000 aukera daudela eta 70 besterik ez direla. Netflixen ni askotan aspertzen naiz hainbeste telesail ikusteaz, orduan ez dakit. Nik uste loraldi polit baten gaudela euskal zinemaren baitan, horrek laguntzen duela baita ere, telesailen arira nik uste hor azken bolan ez ditu gehiagik ikusi, baina nik uste lan badaukagula eta posibiliteke bide honean egotea, baina oztopo nahiko izango ditugu bide horretan. Guztizia doz, ni oztopoena aipatuko nuke, azken finean goaz tsunamiraren kontra, eta hori talka daukagu horra aurrean, eta zuk esan duzuna, azken finean instituzioetatik ez badator laguntza, oker gauz. Gaiaz aldatuko dugu solasaldiarekin jarraitzeko. Laugarren greba eguna dute ostegun honetan kamioilariek, erregaiaren neurrigabeko garestitzearen aurka protesta egiteko. Zenbait sektoretan nabarmena da jada lanuztearen eragina. Espainiako Esne Industriaren Federazioak adibidez, iragarri egin du gaurtik aurrera bere jarduera eten egingo duela. Gauzak horrela, esnekiak ekoizteko beharrezkoak diren produktuak banatzeari, ontziratzeari eta gordetzeari utziko diote. Dute eta ari dira biltzen, zirkuito motzagoak dira, kaiku biltzen du, ez dakitze eragina izango duen, baina eragina oso kaltegarri izan daiteke, hau egunero bildu behar den produktu bada eta egia jendea larri dago, eta ez bakarrik esne bilketarekin. Ze horre pentsu etxeak eta ez dira jasotzen materia primari, eta segurazki laizter pentsu falta ere izango da, orduan nahiko kezkatuta dago jendea eta ikusiko dugu honek zenbat irauten duen, baina transportearen dependentzia alakoa denez, indarra hori dute transportistek eta segurazki haiek ere dituzte franko arrazoi grebara joateko, baina kalteak handiak izan daituzke. Zuei, zenbateraino kezkatzen zaituzte egoerak? Asko, baina nik uste dut aspalditik datorrela, dinot, ez da bakarrik gasoil edo energiaren presioa, baizik eta nola saltzen den esnea, nola saltzen den arraina, nola saltzen den hori paperak aipatutako produktuak, ez? Ez bada saltzen era duin batean, normala da etekinak ateratzeko edo batez ere hori hilabeteren amaiera heltzeko olako igoera batekin ezin izana. Nik uste dute aldatu beharko dela da zenolako hori salmenta egiten den, haien produktuak aldarrikatzeko eta erabiltzeko ondoko produktuak ez kanpotik eta tosenak eta orduan garraio bide gasoil gutxiago erabiliko genuke ze hori, ziren
beharko hainbeste kamioi eta hainbeste bidai, eta azken finean ikustu dute sektore prekarizatuenak izango dira gehien pairatuko duten presioen igoera. Eta ez enpresa handiak, ze segurazki etekinak aterako dituzte, energia enpresaek eta hola. Bai, guztiz ados. Nik uste, gakoa badagoela baita ere, beldurrari buruz agian erantzuten sobeto, ikusi ditut, gaur ganbaran, ez du gaur esan dela, ITB-en ganbara programan egin dituzten adierazpen batzuk Merka Bilbautik, nola baite jendea lasaitzeko asmoarekin, azaldu dutela barazkietan eta fruituetan egongo dela arazo larriena egotekotan, aurruzatzekotan, eta baita ere ikusi ditzaguz ez bakarrik elikadura sektorean, araitz egindako analiziekin bat natorrela, ez dela gaur eguneko edo azkenbolako kontua bakarrik, baizik eta sektoreak dakartzan arazo strukturala baizik, baina baita ere siderurgian eta ekonomian oro har izan dezakela eragin handia. Batetik, ez nauk eskatzen hainbeste horniduragatik ziurtatu digutelako, eta ni haietaz fidatzen esalako, ez naizalako aditu ezta ere horretaz, eta horregatik ni lasai eta lasaitasun mezu hori erarazi nahiko nioke beste denoli. Baina baita ere, keskatuko ninduke zenolako egoera ekonomiko eta sozial bizian edo bortitzan bizi ari garen momentu honetan, ez da zenolako arazoak ditugun presioen igoerarekin, zenolako arazoak ditugun energiaren presioarekin, eta transportearen eta garraioaren presioarekin, zenolako arazoak ditugun oin hornidura kateekin, eta izan ditugun pandemiaren ostetik, bai txipekin eta semikonduktoreekin, eta oin ikusten dugu, gure Bilboko portuan esate baterako, hor kamioilarien grebaekin, azkenean arazo sozial bat dela, handik errotzen dela, eta ekonomia globalari eragiten diola. Orduan, nik uste garai komplikatuak datozkigula, ez dakit ekonomikoki gutxienez. Ikusi beharko zenolako garapena duen Ukrainako gerrak, zenolako garapena duen oin Txinan dagoen COVID-19 brote berria, horrek eragingo duela baita ere merkataritzan, nazioarteko merkataritzan, hainbat eta hainbat. Nik uste lehen trenan nengoela onerako bidean, ireki dute ITB albisteak aplikazioa, eta ikusten dituen lehen 8 albisteak presioen inguruan ziren. Edo presioen edo hornidura kateen markatu inguruko albisteak, bai kamioilarien greba, bai elikaduren hornitzeari buruz, bai energiaren presioari buruz, eta guztiak ziren horren inguruan. Orduan, nik esango nuke, momentuz, bizitari dugun supermerkatuan eta gutxienez nik ikusi dituan Twitterren bitartez, ez nahi supermerkatuan egon, baina ikusi dituan irudiak eta abar, dirudi esnea falta dela toki batzutan, dirudi dela erosleen isuagatik eta ez hainbeste hornidura arazoengatik. Baina nik uste hori ez dela arazoa izango, eta horrekiko beldurra ez nuke areagotu nahiko, baina bai garailatzak izan daitezkeela, depende, zenolako garapena dituen gauza hauek, edo alpatutako gauza guzti hauek, baina garailatzak izan daitezkeela ekonomikoki eta pandemiaren osteko 20. hamarkada oparotxu hori, ez egiten genuen ari buruzko 20. hamarkada oparotxu hori ez dela agian emango. Ni irakurketa baikorragoa egingo nuke, zenik bai pandemia garaian bai orain ikusten dut kriston aukera daukagula aldaketak egiteko, aldaketak sakonak egiteko, zelan produzitzen dugun, zelan kontsumitzen dugun, ea aldatu alden edo transizio energetikoa bultzatu alden momentu honetan beharrezkoa dela, azken finean erakutsi dena edo mahai gainean jarri dena da, zenolako menpekotasuna daukagun. Eta hori aldatzeko nik uste dut pausu oso handiak eta bortitzak eman barko dira, eta nik uste dut hori energia publikoen enpresa bate sortu behar dela, eta hainbat aldaketak agian karboia uste erretzari, eta igual ez dakit eguzki energia bilatu edo lako gauzak, baina klaro, igual estatu honetan edo nahalakoa eta usen ate birekariak egonda, zailagoa izango da. Azken finean jendearen etekinak jendea ez du murriztu nahi, ez? CEUeko presidentak hori esan zuen, ez? Zegoela pres, hori murrizteko etekinak energiarenak eta nahalakoa, eta gero beste aldean mehatzatzen du edo esaten du hori impactua izango da brutala, eta ordanik hori desoreka bat begiratzen dut, ez dakite bilatzen ari dena
dela reskate bat instituzioen gandik, hainbat aldiz aipatzen den Europatik eta datozen fondoei buruz hitz egiten dute, baina ez da ailegatuko gauza guztiak ordaintzera eta gainera, segurazki, lehentasunak baldin badira armak bidaltzea eta hainbat gauza gastu militarrak igotzea doan arakoa, beste gauzetaz ez da inbertituko eta ikusi dugu osasungintzan, zaintzan eta gizartekintzan beharrezkoa dela gehiago inbertitzea. Eta aipatzearren, ez da justo energia trantsizioari buruz, baina bai trantsizio ekologikoari buruz edo nolabait jada dugun azpiegiturarekin zer dugula posible egiteko, ez da? Esate baterako, ITV albistetan irakurtzen egoela elikadura hornidurari buruz, agertzen zen Pasaiako eta Bermeoko portura arraina etortzen ari zela. Kontua da, badagoela lotura trenez, bai Pasaiatik, bai Bermeotik hori ekartzeko. Eta nolabait ere izan barko genukela, eraldaketa hori eta ikusi barko genukela, trenaren bidezko garraio hori bultzatu barko genukela, eta jadanik komplikatuak ez diren aldaketak izan behar dira. Logikoa denez, trantsizio energetiko guzti bat aurrera matea oso komplikatua izango dugu, izan ere zenolako kotxeak daukagun guztiok, ez direla elektrikoak, garestiak direla, lortu behar dugula jendeak hoiek erostia eta gainera kostu desente batean, haiei ez bakarrik ameratzek izateko eta trantsizio justu bat izateko, baina beste konponbide batzuk ez dira hain komplikatuak, ez ditugu hain urrun, eta izan ere badukagu aukera bai Bermeotik eta Pasaiatik gure arraina ekartzeko trenen bidez, eta izango ditzateke askoz jasangarriagoa, abidin iminoa, baina askoz jasangarriagoa izango ditzateke, eta Merkao Bilbaura adibidez edu beharko lirateke askierraz, orduan bai horrekin lotuta bat guztiz eta adibide horri ematerren, bazterik ez. Guztiz adoz, nik uste dut hori izan barko dela apostua, elikadura buru jabetzaren aldeko apostua egin barko dela, ondoko erostea, ondoko nekazariei erostea eta holan, eta horrela, hori energiaren kontsumoa jaitsiko da, eta eraz justuagoa igual eros dezakezu, eta nik uste dut hori izan barko dela bidea, baina hor bai ez dut ikusten jendea dagoela prez hori egiteko, ze hor etekinak dauzatzean, dirua dagoatzean, negozioa dagoatzean, eta hori da kezkatzen dauena eta horrek bai ematen dit beldurra. Eta amaitzeko azkeneko minutu batean, azkeneko apunte bat bakoitzak, esan duzuenaren arira, egoera sozioekonomikoaren evoluzioa aztertu behar izango dugu, baina pandemia, hotza, orain Ukrainaren gerra, gure kontsumo ohiturak aldatzen dira? Aldatzen ari dira edo? Aldatu beharko genituzke, baina ez dugu aldatzen. Azken finean pandemian konturatu gara edo, ni behintzat ikusi duan izan da, guztiot hobekuntzarako edo alakoa ez gara kapazak zurito bat esartzeko. Ez dakit azaltzen nahi nahi zen, batzutan gu badaukagu gure bizimodua eta hori aldatzea oso zaila da. Naiz eta jakin, izango zela kriston aldaketa askotan aipatu egin da, gure kontsumitzeko era izango zen gure botere nagusiena, ez baduzu erosten hemen eta erosten duzu beste alde batean, horrek kriston eragina dauka, igual manifestazioa egin baino gehiago, baina nik uste dute oso zaila izango zala, azken finean oso erosoak gara, gure bizimodua oso erosoa da, lehenengo munduan bizi gara, gure ondoan bizi dira hainbat pertsona oso txarto ez daukatela etxerik, ez daukatela jateko modurik, eta ez gara kapazak ikusteko eta aldatzeko gauza niminoak haieko beto egoteko. Orduan, holan mundu mailan, ikusten dut, barkatu. Bai, kontrako esateko eta bat egiten dut bere analizaekin, baina baikorra izatearen eta superlabur, beste adibide batekin. Oin dela bi aste Metro Bilbaok aldatu zituen bere maiztasunak eta gutxiago jarri zituen, eta ikusi da petrolioaren krisiarekin eta gasolinaren presioarekin batzuk hartzen dutela kotxea oindik, ez duela ulertzen zergatik, baina batzuk hartzen dutela kotxea oindik Bilbotik Getxora joteko, ez duela ulertzen, baina Metro Bilbaok erabaki hori aldatu du, hilabete bat aurrerago, bere EPEaren baino hilabete bat aurrerago, izan ere jendeak gehiago hartu duelako garraio publikoa. Orduan, egia da, ez dalako eraik egoenekiena, eta jendeak hartzen duela behar izan hori badaukalako, eta izango dira kotxea behar dutenak eta ezin dutenak metroa hartu, eta oraindik ordaindu beharko dutenak hori, orduan ez da trantsizio justua izango, baina besterik gabe, ados nago, baina beste puntu horri ematearen eta baikorragoa izatearen, nik uste horrako aldaketa behartutakoak ematen ari direla, eta hor dago adibidirik onena.
Bazugu denborarik jarraitzeko, mi esker beste behin gurekin egoteagatik. Eta zuek gogoratu, astelenean, hemen egongo garela berriro gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko gakoak aztertzeko mi esker hor egoteagatik eta asteburu on bat pasa. Gabon. Barkatu,